Aste honetan Jose Cruz Gurrutxaga aktorea irrizikloan izan da umorea deritzon bakarrizketa eskaintzen, eta gaur Xaloan dugu. Arratsaldeon eta ongi etorri. Bai, arratsaldeon. Hemen gustua. Bai. Zuekin. Posten naiz. Orduan, esan bezala, asteazkenean izan zinen, Bai, Nafarroako antzerki eskolan. Bai, alaxean egon ginen. Bueno, egia esatera, nik elkarrizketa egin behar nuen, saioa baino lehen, ezta, aste artean, baina, bueno, gaixorik egon nintzen, eta egia esan ezin izan nuen etorri, baina, bueno, emanaldia bentsat egin izan nuen, eta egin nuen, eta gutxienez bentsat elkarrizketara, gaur hemen etorri gara, ezta? Eta, hoxe, egin genuen, eta ondo. Eta hobe zaude osasunaren aldetik. Bai, karo, ez dela, negoen sukarrakin, eta horrela, eta porru bat egin da, hon nintzen aste artean, eta aste artean genuen zita, eta eke desastre. Baina, bueno, hori hobetu zen, gauean horre izerri pila bat gota genuen, oliaskua bezala, eta, bueno, mejoratu ginen, eta, bueno, bentsat emanaldia egin ahal izan genuen, eta premiera. Bai, azkenean elkarrizketa horretarako zen emanaldiari buruz hitz egiteko. Hori da, orduan jendearik oain ikusten duen esango du, ikusi nahi dut, bueno, horrengo batean izan markatu, ja pasatu da. Umorea deritzon bakarrizketa. Bai. Eta, bueno, denetarik hitz egiten duzu emanaldian, ez? Bai, bueno, ikuskizuna da stand-up comedy deitzen den formatu hori, ez da. Bueno, zer dan hori, ez dakienentzako, da Club de la Comedia deritzon formatu hori. Hau da, mikrofono bat, eta tipo bat horrean tontakeria kontatzen. Hori da formatua, ez? Orduan ez da ez antzerkia, ez dauka ez testu baten babesa, da, bueno, zu hor, zure goza kontatzen, ezta? Eta baita ere, zer kontatzen den ere, estilokoa da, ezta? Eguneroko bizitzan oinarritutako gauzak, batzuk badira, norberaren esperientziatik abiatzen diren istoriotxoak, pixka bat esageratuta buelta bat eman eta humorez ikusten dituzunak, eta beste batzuk bidean agertzen diren, bidean okurritzen zaizkizun tontakeria batzuk, txiste moduan edo funtziona ditzakenak, eta hori guztiak horre olako batura bat egin, eta hortxe, eskaini eta jendeak ordu bete atxekin bat pasa dezan. Orduan, emanaldi bakoitza ezberdina da, improvisatzeko lekua dagoelako? Improvisatzeko gutxi, egia da, gustatzen zaidala niri, ahal dan neurrian, publikoarekin harremanetan sartu pixkat, norbaitekin sartzen zara, edo ez daki zer, eta batzuetan ematen du aukera zerbait berria sartzeko, edo, segun ze pasatzen da, ezta? Baina ez, gidoia gutxora egina dago, eta, hortik jarraitzen dugu, ezta? Gero hori esaten dizute beti ere, gauzatxo txiki batzuk edo badia betire sartzen direnak edo aktualidadekoak edo lehenguan nuen sartu, baina sartzekotan egon nintzen, ze momentu baten emanaldian, asteazkean izan zen, eta momentu baten emanaldian, zu hor zaude bero zure historia kontatzen, da, pun, Kriston Felipe atera zen, pun, eta pentsatzen duen, jode, baina Felipon, eta guztia, pentsatzen duen emanaldian, eta Felipon, da pentsatzen duen, Felipon, gaur albistetan agertu dana, arko gipini duen Felipon, hori bai dala Felipon, lau metrotako, baina momentu batean harrapatu ninduen olako, eta azkenean nuen esan, baina olako tontakideak, eguneko aktualidadean pasatzen direnak ere, nolabait sartzen balin badio, sartzen dira, ez? Azkenean nuen esan, baina eszenatokian hori buruti pasatu zitzaidan, ez? Felipon, arkon ipini dutena, erretzeko. Urrengorako prestatu dezakezu, hori bapatekoa izan zen, ez? Baina hori, olako gauzak, ez? Baina, euskal, urrengo baterako erabiltzen dugu, ez? Orduan, gaurkotasunari buruz hori hitz egin daiteke, baina ere zure bizitzan edo esperientzia pertsonaletan horrelako gaiak ateratzen dira, ez? Normalean ez, Club de la Comediakoetan horrela izaten da. Ni gogoratzen naiz nola jouten ginen oporretara ez dakit nora. Eta han, da hasten zara, gutxora mundu guztiari gertatu zaizkion gauzak kontatzen, modu esageratu batean, eta jendeari identifikatuta sentitzen da, zuri gertatzen zitzaizun horrekin, eta orduan hortik dator humorea, hortik datorren humorea da gehien bat hau, eta niri ere hortik dijo, eguneroko bizitzako kontuak, ez dakit, nik aita naiz gurasoa, semeak ditut, eta orduan, semeen kontuak, gero, gurasoen harremanak ere bai, gero, bolako gauzak, pixka gero humorez ikutu, eta, pixka esageratu, eta gero buruari parregin pixka bat, hori da kontua. Eta nolakoa da horrelako saio bat prestatzea?
Ba, oso zaila esango nuke. Bai, egia da. Izan daiteke aktore bezala eta nik izan duen esperientziarik gordinena. Honekin esan dutena da, normalean, eta denetik egin dut antzerkian, ez da, baita ere monologoak ere bai. Baina, adibidez, bakarrizketa bat antzerkikoa beti daukazu babes bat, ez? Beti daukazu testo bat, edo dezakezu norbaitek idatzi duen testo bat, edo personaje bat, edo jantziak, edo eszenografia, badaukazu babes bat, ez? Baina kasu honetan zara zu, bakarrik, zu zeure tontakeriekin, eta oso gordina da, ez? Osea, zaude erabat salduta, biluztuta zaude, ez daukazu babesik inondik inora, ez? Eta zentzu horretan oso gordina da, jendearen reakzioa, jendea oso gorra da. Gero, zentzu berean oso aberasgarria da, ez? Claro, oso ondo funtzionatzen duenean, divertigarria da, eta zentzu horretan oso eskergarria da, ez? Baina gogorra, esperientzia bezala, prestatzeko bezala oso gogorra da. Gero, neurri hartzen diozunan, disfrutatzen duzu pila bat, ez? Zer, eraman erresa da, edozein lekutan egin dezakegu, oin irrizikloan egin dudan bezala, ez dakit, beste batzutan ere egin izan dugu, afari baten ostean, edo, ez dakit, Euskararen egunea dala, eta ez dakit zer, elkartek bazkari bat egiten dut. Venga, han bukaena, jungo gara, eta ingo deu. Osea, ez dugu ezerre behar, da mikro bat eta norbera, ez? Da, orduan, zentzu horretan oso eraman erresa da, eta ondo. Orduan, publikoarekin sortzen den konexioa ezberdina? Bai, nik uste dut baietz, ze oso zuzena da, oso zuzena da, zara, zu eta zu kontatzen dituzun gauzak, ezta? Osea, azken finean da, ez dakit nola esan, izango balitz hori, antzerki bat demagun, ez? Ja, ikusleak ere badaki hor testua dagoela, eta antzesten ari zarela testu bat, ezta? Ba, ikas horretan ez da hori, da, zara zu historia kontatzen. Eta engantzatzen baduzu da superguai, eta, engantzatzen espaldin baduzu, normalian ez da pasatzen, baina engantzatzen espaldin baduzu, tipo maxoxo, ez dakiz pentsatuko duten, auskalo, baina zara zu, ez da, zentzu horretan oso berezia da. Estua, ez? Distantzia hori apurtzen da. Bai, horregatik, ez dakit, baita ere formatu honek eskatzen du nolabaitek, nire esperientzian behintzat, ez dakit, etortzen direnean ezagunak Espainia mailan eta ezaguna diren horiek, antzerkia, antzoki osoa betetzen dute, ez da, baina nik gertutasuna asko eskertzen dut. Nahi gustatzen zait, gertutasuna hor, zuei kontatzea gauzak, ez? Egon izan da, ez dakit nuen, jende pila bat etorri dela, bale. Baina, ez dakit, nik gertuko areto txikiak eta horrela asko maite ditut horregatik, ez da? Hau adibidez oso areto egokia da, antzerki eskolakoa, ez da, Iruñakoa. Neurri txikitsua dauka, gertu xamar dago jendea, eta hori oso ederra da, ez da. Esperientzia polita orduan aste honetakoa. Bai, jende gutxi, ez dakit zenbat egongo ziren. Etxean bezala. Baina, ondo, egon ziren, agustora egon ziren, eta nik uste dut momentu atsegin pasetuko genuela. Hori, ez delako izan taula eratzen duzuen lehendabiziko aldia? Ez, hau, batetik bestera, asko mugitu dugu, eta ala segi dezala. Bai, eta hori, azkenean duena, antzerkiak duena da hori, ez? Esperientzia lehena aipatu egin dut, esperientzia bakoitza ezberdina dela. Jende kopurua aldatzen da, jendeak, baina nola deskribatuko zenuke momentu horiek antzestearenak? Antzestearenak? Zerri buruz ari zera, antzestu zer? Bai, bakarrizketa egiterakoan... Stand-up komediko hau esan duzu, bai. Bueno, esan duzu, hurbiltasun oso kontaktu zuzena sortzen dela, eta balduzu ez dakit pasadizoren bat, edo nolakoa izan da antzezpen bakoitza? Eman dudan lekuetan, esan duzu? Bai, orain arte. Esaten dizut oso desberdinak, ze, klaro, batzuetan izaten da, lenguan bezala, ez da, bada antzoki bat, ez da, eta, azken finean horrek ere, bukatzen danean ikuskizuna, txalo egin, ze ondo, eta gur, da, bakoitza bere etxera, ez da, baina egin izan dudanetan, beste leku gertuago batzuetan, adibidez, beste elkarte horretan, edo ez dakit, askotan gertatu izan da, ez oso gertukoa izan dela, gero beraekin geratzen zara zerbait hartzen. Eta horiek sortzen du horrelako giro polita, ez, eta oso atsegina da zentzu horretan, ez. Eta nola animatu zinen formatu zaldatzera? Bueno,
aldatu, ez dut aldatu, jarraitzen dut bestearekin ere, baina da beste bide bat, ezta? Gure lanbidearen beste ikuspegi bat. Eta noretan, ia nahi gabe izan zen. Ze, bueno, Asier da eramaten dituena monologoak eta horrelakoak, bai euskaraz, bai gaztelaniaz, hori hemen Euskadi mailan, Euskadi Nafarroa ere bai, nik uste dut Euskal Herri mailan ere bai. Eta orduan, bueno, beha da txipia elkartekoa. Eta beraiek harremana banaukan berarekin, eta beti izaten zian, jo, egin behar dek euskeraz, egin monologoa euskeraz. Ze ikusiko duzu, nola jendeak eskatuko duen, venga, etorri, eta... Orduan, beraiek ez zeukaten hainbeste jende euskeraz egiten zuenin monologorik. Eta orduan beti hori izaten zian, da, ni, jo, errespeto handia ematen zian, ez, batez ere, hori, bertigo horregatik, ez, hain da gordina, esaten du, jo, hau, nondik nora, hasiko naiz, ezta? Eta orduan, bueno, halako batean tokatu zen, aitzakia etorri zen, euskalteki batetik deitu ziaten esan zaizu, ez duzu zerbait humorekoa izango, tal, osai dugu, venga ba, ingo dez, bale. Eta hasi nintzen, eta hori izan zen aitzakia nola baita ere, hastekoa, ez? Eta hori, nire lanaren beste alde bat izango baliz bezala, eta hortxe dago, eta esaten dizut oso aberasgarria da. Bai? Azken finean, formatu erresa da, eta eraman erresa da, eta gero, bueno, normalean beti atxekina da, humorez, ondo pasatzen dugu, danok, eta... Bai, antzerkia, telebista ere egin duzu, mugitu egin zara alde batetik bestera. Ze ikasi duzu arlo bakoitzetik? Bueno, gauza asko. Beste arlo bat ere falta zaizu, bikoizketa ere bai. Hori ere bai. Eta, bueno, azken finean lana berdina da, zen edeten ala. Askotan ez dakit, bakoitzak nola bizi duen ez dakit nik nola izango da hori, baina askotan esaten dut, jode, porque antzerkia, edo telebista, edo zinea, bueno, lana azken finean berdina da, zuk interpretatu behar dituzu kasu horretan paperak, baita ere kasu honetan, stand-up komedia honetan ere bai, bueno, baina bakoitzak bere berezitasuna dauzka, ez da berdina antzerkian, igual ordubeteko saioan hor zaude, zuzenean, horrek ez dauka atzera bueltarik, edo nola egin behar duzun grabatzeko momentuan, pelikula edo zinema bat, ez dakiz zenbat errepikapen egiten dituzula, eta orduan halako batean, onak izan behar du, eta hartu behar duzu, ez dakit, personajaren emozioa justu momentu horretan, ez daukazu etorrera bat, antzerkia daukan bezala, bueno, orduan, lanbide bakoitzak bere berezitasuna dauka, ez? Eta, bueno, guzti horiek manejatzea, hori da sekretua ez dago besterik, ez da, bikoizketa bera ere, baita ere interpretatzea da, ahotsarekin pertsonaiak eta abar, baina beste teknika bada nolabait esatearren, ez? Azken finean berdina da, baina bakoitzak bere berezitasuna dauka, ez da, eta hori, bueno, oso aberatsa da, aldan neurrian guztiak egin ahal izatea, edo, bueno, bentsat guztietatik zerbait ikastea. Txikitatik amesten zenuen honekin, lan egitea, mundu honekin? Ez, ni txikitan medikua izan nuen, rekordo hori daukat. Bai, txikitan hori, gero, nik hau izan zen gero, nola esango nizuke, nik ia kasualidadez etorri izan zerbait, ez? Bai, aiatzen danean momentua, zer ikasi behar duzun zure bizitzan, garai bateko kou, eta selektibitatea eta horiek bukatzen direnean, zer egingo duzu? Ni zer dakit baina, bueno, nik ikasi gehiagire nuen egin nahi. Nintzen ikasle txarra, baina, pixka talperra edo izango nintzen hori bai. Eta ez dakit zer nahi nuen ere. Baina, bueno, bai bentsat gauza ohikoak, ez dakit zenbat ordu pantalla baten aurrean lan egin, edo tailer batean, edo ofizina, horre pereza handia ematen ziren. Orduan, bueno, gero kasualidadez horlako kastinak eta atera ziren, da nire aurkeztu nintzen probatzeagatik, eta gero hortikan, sartu ninduten serie batean, gero hortikan aurrera, bueno, ja hasi nintzen, kotxo, hau prestatu enbarko dugu pixkat, eta orduan, ja hasi ginen antzerkiaren inguruko ikasketa, sakonagoak edo egiten, da, bueno, hortikan aurrera, lanian. Orduan, mundu berri bat irekitzen zuretzat, bapatean? Bai, nolabait esatearen bai, nik horren, bueno, egia da, nik nire iraganean, hemen aitona zaharren moduan hasiko nahi, ni egon nintzen internadu batean ikasten,
Eta orduan egia da, beti antzerkiak eta egiten ziren, eta ez dakiz, eta orduan, kasualitatea izango da, hori gerora, atzera begira esaten, egia da, urtero egiten genuen olako lehiaketak gelen artekoak, antzerkitxo lehiaketak, ez da. Eta irakasleek aukeratzen zituzten, zeinek egingo zituzten, ez dakiz, eta urtero beti ni egoten nintzen, hori egia da, ez da. Ez dakit, igual zehotzegatik izango zen hori, esate izu gerora, atzera begira, kontu hartu nintzen horrekin, ez. Eta, karo, hor bazegoen zerbait, ez, baina nik enuen horrelakorik espero etorkizun batean. Baina bai, casting horietara, telebistako, ETV-ko casting horietara zerbait aurkeztu behar zela, eta pentsako, jode, ze aurkeztuko epa, nik ez diat ezer egin, edo non zengo epa. Eta pentsateko, bueno, bera gaian teatro egin da, hoxe, argazki batzuk ipiniko ditut, obra bienak eta horretxe izan zen, nire kasualidad ez, bere ikusi zuten, honek teatro egiten du, personaje kaste bat behar dugu, orduan nik 18 bat urte izango nituen, 17. Eta esan zuten, baitu, serie batean behar dutela gazte bat, venga, egin proba bat. Ramon Barria zen zuzendaria orduan, serie horrena, eta proba egin zidan, bale, venga, etorri. Holaxe hasi ginen, hementxe jarraitzen dugu. Bai, orduan, kontziente ez izan arren, gaitasun berezia beti hor izan da. Bueno, gaitasun berezia hori asko esatea da. Bueno, bokazioa behintzat bai, nahiz eta gero ikusi. Bokazioa edo, ez tare bokazioa, nik goatzen naiz, hau, internoan han geundela, nire, ni bi lagunekin gehien bat ibiltzen nintzen da, bi lagun horiek okurritu zitzaien beraiei egitea, batzutan festak eta egoten ziren, ez dakit, hango patroiaren eguna zenean dolakoak, ez? Eta horren bazkai bereziak egoten ziren, eta beraiei okurritu zitzaien pailasoak egitea. Nik pailasorik enuen ikusi nire bizitza osoan, ez palin maleitz, telebistako noa ziren, Gabi, Fofo, Miliki eta Milikito, horiek endutan nire bizitza osoan pailasorik enuen ikusi, ez antzerkirik ere, seguru asko. Eta horiek nahi zuten pailasoak egin, beti pailasoak hiru izaten dira, behaiek biziran eta nahi izan zen, etorri hirugarrena, eta nizingo, bale, eta hasi nintzen, beraien gatik hasi nintzen, horako tontakideak egiten. Haixe, sin más, berezko hori eta hori, ez dakit, hori asko esatea da, hori ez dakit. Bueno, orduan esan bezala trena martxan jarri zen eta horrein arte. Hori, tren martxan jarri zen, da ni go nintzen gora eta, onaino jatu geha. Ongi. Eta momentu hauetan, hori, umorea bakarrizketarekin zaude, proiektu gehiago egiten dituzu aldi berean edo nola... Bai, zoritxarrez, bai. Esan, zoritxarrez edo zorionez. Esan, zoritxarrez, lan egiteko momentuan horrek bizitzeko lan emango bali, ez zan geizki ongo, baina zoritxarrez esan gauza gehiago egin behar direlako bizi irauteko, ezta? Baina zorionez bestaldetik, ze, karo, aberatsa da, ez, norberantzako, eta zentzu horretan oso ondo, ez? Bai, badauzkat beste proiektu batzuk, banabil, adibidez, publiko familiarrentzako ikuskizun pare batekin, konpainia berdina da, Gorakada konpainia da. Oantxe, aste honetan, lehenko astean eman zikuten saria ikuskizun honenari feten festivalean, hori jilkon egiten den. Ulisesen bidaia da ikuskizuna. Eta, mantentzen dugu aurreko ikuskizunare Mobidik, hori ere mantentzen dugu. Ikuskizun hori ere, zorionez, izan zen Maxen finalista izan zen, eta hortxe oso ondo funtzionatu duten, bilan izan dira. Gero bestalde, nik badaukat beste bakarrizketa bat, kasuntan dantzerkia da, monologo bat, atxagaren testu bat, eta oso polita da, nik horrekin oso berezia da. Eta harreman oso polita daukat, bai Bernardorekin eta bai obra horrekin. Eta gero bestalde, hori dela eta Euskaltzaindiak mendu horrena ospatzen nahi den honetan, Bernardok esan zidan, elkarrekin zerbait egingo dugu, ez dakiz, eta egin dezagun, berak ere etzekien hasieran oso seguru zer egin, eta hasiera ez dakiz, antzerkitxo bat, eta ez dakiz, azken finin irakurketa bat egiten dugu, irakurketa testu bat, berak irakurtzen du, eta nik nolabait ere laguntzen diot, eta nolabait ere irakurketa dramatizatua deitzen digu, ezta? Eta hortxe gabiltza horrekin ere, eta holako gauzatxukin. Hemen Iruñean izan zineten hori dela... Bai, hori dela... Aste batzuk, hilabete bat ez dakit pasa den. Ez dakit urtarrian ez. Bai, jagon jardunaldietan, ez? Bai, hor egon ziren Euskaltzaindiak olako kongresu bat egin zuen, eta kongresu horren baitan hortxe sartu ginen, eta hortxe egin genuen, baita ere.
Orduan, Iruñeko publikoa maite duzu. Bai, claro, hombre, bai, gaina duela ez asko ere, on ginen Ulisesekin Antsoainen on ginen, Antsoaingo antzokian uste dut on ginela. Eta, bai, eta gaur bertan daukagu Mobidik, aurreko ikuskizuna, Orkoienen, arratsaldeko 6etan, inora animatzen baldin bada. Ongi. Eta nola antolatzen zara, hainbeste gauza astero dituzu ikuskizunak, entseguak eta horrelakoak ere beharrezkoak izango dira, pentsatzen dut? Bueno, ja, antzerkian normalean entseguak izaten dira montatu arte, nola baita ere. Ja, estrenatzen danean, suposatzen da, ja, enpaketatuta dagoela, eta ja, ensaio gehiago ere ez dira egiten, espaldin bada, karo, hondikin rodaje pixkat hartu arte berriro ere behar dela, ezta. Orduan, ja, gehiago da egutegia antolatu, emanaldien egutegia, eta ensaioena, bueno, ez da hain beharrezkoa, esan nahi, antzerkian. Eta norberak ere, bakarrizketetan horrelakoetan, antolatzen du bere moduan, esaten, daukate datorren astean, repaso bat ingo dut, eta hori norberak organizatzea da kontua, ez? Baina da, egutegi hartu eta fetxa bat daukat, lehena etortzen denak bera reserbatzen du. Eta, hoxe, hola izaten da, normalean horrela funtzionatzen dugu. Libre daukazu egunotan? Begiratu egutegia? Bai, libre daukat, pues jazta. Urrengoa etortzen balin bada, eguna eske, okupatuta egongoa. Baina bai, ez da zaila. Egia da, guri asko batu egiten zaizkigula datak, ez? Normalean, ikuskizunak eta horrelako lanak izaten dira udazken eta udaberrira arte. Udazken negu, udaberri. Ja, udaran, normalean ez da programatzen salatan eta horrela ez baldin bada kaleko antzerkia. Eta orduan hori udara lasaiagoa izaten da guretzat. Orduan, bueno. Askotan pentsatzen zu, pixka bat banandu daiteke, ez da. Ze batzuetan hola biltzen gara, egun batzuetan da tope, baina ondo. Bueno, ja errodajea daukazu. Bai, oitzen zara horretan. Eta etorkizunari begira, zenolako xedeak dituzu edo bal daukazu buruan ezakit martxan jarri, bai, zu kontatu. Etorkizunari begira, ditu diate proiektu batetik, egiteko beste antzerki bat, euskeraz, ez dakite, oraindik itxi gabe dago. Baina honekin jarraituko, hauekin, hobeto esan da jarraituko dugu, emanaldiak aterako dira, eta badauzkagu, Ulisesekin eta egutegia nahiko betea dago, egia esan, datorren udazkenari begira, eta datorren urterako ere fetxa batzuk badauzkagu. Eta orduan, honekin jarraituko dugu momentuz, da hori, gero beti ere fetxak aterako dira, eta horiekin jarraitu, eta beste proiekturen bat etortzen bali bada, ongi etorri esan da. Kontsultatu dezakegu agenda, hori, obra bakoitzarena eta... Bale, Ulisesena eta Mobidik, Mobidik ja, Frantzian eta daukagu, hori ere da bestea, hori bai errepasatu behar dugula, ensaiatu behar dugula frantsesez. Egin genuen urte bete eta berriz ere datorren astean, edo hemen 15 egun eta bueltatu behar dugu. Eta orduan, hori Mobidik ja geldituta dago nolabait ere hemen estatu mailan, baina Ulises oraindik egurra dauka. Eta hori nola konpainia berdinarena da Gorrakada konpainia, hor web horrian sartu, Gorrakada konpainiarena, eta horra gertuko dira. Gero monologenak eta hori txipian sartu, txipia kultura, eta txak, eta, aber Guillermorena, azke Guillermorena deitzen da barkatu, Deklarazion de Guillermo deitzen da, Atxagaren testuan oinarrituta nik egiten dudan ikuskizunarena, eta horrena, ateratzen diren emanaldi gehiago, ze, aspaldian egin genitu, bat edo bi atera dira, eta baina, hori, poliki. Hemen Nafarro aldean sartzen garen, gogo handia daukateta. Ederki, hemen itxaroten egongo gara. Bale, abisatuko dizuet. Primeran, eskerrik asko gurekin egon izanagatik. Eskerrik asko zuei. Eta hurrengora arte. Hurrengora arte.